Horrexe segitzen dugu Zurriolako butaka saioan eta dokumental bat izango dugu datozen minutuetan protagonista. Baska Biggin izenekoa, harremana baduen Euskal Herriarekin, baita Islandiarekin ere, baina ez dizugu gehi aurreratuko horretarako gonbidatu dugulako ikusleen. Bai, Iturria, kaixo baita, ongetorri? Kaixo, eskerri asko. Bueno, dokumentalaren sinopsi txikia eskatuko bagenizu, zer esango zeniguke? Ba, sinopsi bezala, gure dokumentalak ba, kontatzen du duela 400 urte, gainera gaur 401 urte dira... Gaur hain justu? Gaur justu. Bueno, bueno normalen izan zen, ekainak 19 gauean, baina, ekainak, irailak 19 gauean izan zen, ba, ekaitz bat egon zen Islandian, eta arrantzale batzuk ba, geratu ziren itsasontzi gabe, Donostiara bueltatzeko. Udara guztian, ba, baleak arrantzatzen egon eta gero. Eta, bueno, ba, geratu ziren, han irla hortan, Islandian geratu ziren, eta badakizu hango negua oso gorra dela, Islandiako negua oso gorra dela, ba, imaginatu garai hortan duela laren urte nolakoa zango gorra, eta islandiarrek ba, zeukaten bildurra ba, euskaldunok ba, edo janaria kentzea edo astea ba, jendeari zerbait ba, atzerritartzat zituzten. Bai. Eta orduan kontua da zen, ba, bildu hor hortaz, ba, batzuk egin fantziran zauden 80 euskaldun, gutxi gora bera, 84, 86 euskaldun zeuden arrantzaleak, eta batzuk joan ziren hegoalderuntz, Irlako hegoalderuntz, zutik hau izan zen Islandiako iparraldean izan zen, eta batzuk eratu ziren iparraldean. Ba, horietako tripulazio oso bat, itxasontzi oso bat, 34 uste izan zirela, baita ere banandu egin ziren talde txikiagotan, eta talde hori, 32 talde hori, ba geratu zian ba islandiarrek hile egin zituzten. Hortaz sinopsia historia honek edo dokumentala kontatzen duena da zergatik islandiarrek hartu zituzten ba neurri hoiek ba euskaldunak hiltzeko, ez? Arrantzaile hoiek hiltzeko. Jakina da lege bat ere egon zela urte askotan, gerora ba, indargabetu zena, baina Christian laugarrenak Dinamarkako erregeak ba jarraitzen lege bat ba uzten ziela islandiarrei uzten zien ba atzerritarrak hiltzen, ez? Baina kontua da islandiarren interesen kontra zihoazten atzerritarak hiltzitzazketen. Horren hiltzituzten historian zehar bakarrik 34 arrantzale hauek hiltzituzten, gehiago hiltzituzten. Normalean atzerritara joaten zirelako udaran egiten zutenan ba negozioa edo bai, balea izan. Bai, eta gero edo beste baita ere nekazaritzakoetan bai. Eta bultatzen ziren berriro beraien herrialdetara. Ziren bertan geratzen. Bai, eta kontua da ezin zutelako legeak ez zuen uzten eta euskaldun hauek ba zorte txarra eduki zuten. Oso. Gaur duela 401 urte, ba itsasontzi gabe geratu ziren Donostiara bultatzeko eta horri buruz ba horri buruz datza gure dokumentala. 401 urte atzera egiten badugu gertakari esan dezakegu 1615ean gertatu zela. Epatu dugu Islandia protagonista izanik. Bueno, bidaia berare kontatzen duzue, area jun Islandiara bertera joan zinetelako, errekursoa ematera bilituzue, ekoizpen maila handi bat nabari da dokumentalean bertan. Nolako izan da lanketa hau dena, zeren askotan, hor ere dirua muga izan hori da, eta... Bai, imaginatu, diru gutxikin, zein ezakegun ez da. Hasizan ideia edo dokumentala hasizan ba lengo urtean han egontzan ba anaitasun elkarketa bat egontzan, ez? Bi herrien artean eta hor egon ginean ura grabatu genuen oso kurioso izan zen Xabier Erujo eta hango esan nahi nuke, Islandiarren izenak esan nahi dituzke, baina ezinezkoak dira esateko. Orduan, han egon zen... Son asko bai. Hoi da, kristona gaina. Abizen son. Hiltzaietako baten, ba deskendentzia bat, eta euskaldun batena, Xabier Erujo, bera,
estatu batuetan dago kaso bezala, ba nola bere bi horiek egin zituzten ba naitasun horren ba besarka bat edo ez. Eta nola historiala izan zen. Guk hau rodaje egiteko egin ditugu Gipuzkoan, egin dugu igartu ditia baserrian, egin dugu baita ere Islandian bertan, eta izan dela gogorrena, grabaketa gogorrena izan dira Islandian, han zegoen hotzagatik. Bai, balintzen gatik. Eta gero Kadizen, zasangoz, Kadiz eta Islandia Azte aldea, nahiago Kadizen bizi, bai. Baina, bueno, kontua izan zen, Kadiz behar genuen naho bat egiteko, grabaketa egiteko, San Juan nagoa, San Juan Donibanan egiten ari dena, oraindik ez dago prest, eta orduan joan ginen area, nago Victoriaren replikara joan ginen, eta nahi genuen Kadizen, eta justu Puerto Santa Marian dago itxasontzi hori, eta nahi genuen. Eta nahiz eta, kontua zen, Islandiako lokalizazioa izan bertzun ez Kadizena. Izan zen, urtarrilako gehian egin genuen grabaketa, duela hilabete batzuk, eta izugarrizko hotza egiten zuen Kadizen. Eta, gaina, jantzi genituen nango arropak, ni egon nintzenan, eta jarri izan behar nuen, aktoren txapel bat, ba, hotzaz pasatzeko, zizik, enun espero itxasontzi hortan inbeste dut egiteko genunik. Eta, gaina, lainotu egontzan egun hori Kadizen, hortaz, gero efektuak ez ditugu... Ez dituzu sartu behar izan. Ez ditugu, bakarrik izeder bat edo zorre, baina... Jari. Eta gero Islandian, nahiz eta gogorra izan hango grabaketa, egun bakoitzean egiten genuen grabaketa leku ezberdin batean. Eta Islandiako paisaiak izugarriak dira. Eta hori ekipoari ba, ondo torri zaio, ba, zeak ikusteko. Animoak ukitzeko, ba, beste egun bat izateko. Zatik oso gorra da hango grabaketa bat, oso gorra. Hotz asko. Bueno, jakina da, errepresentazioak ere errodatu zen dituztela, pixkat ere girotzeko garaia hartan. Bai. Hori eberaren nolako izan zen, zeren noski, beti ere, hori izaten da zalantza ez, dokumental batean historia berregin nahi duzunean edo berreskuratu, detaile asko zaindu behar dira. Guk, ez genuen nahi izan erreportai bat izatea, ez? Mm-hmm. Ba, pertsona bat hitz egiten historiari buruz, hori guk ez genuen nahi. Eta orduan, Aner Etxebarriak egintzen gidoi bat, non agertzen zen ba hori, ba errepresentazio hori ba ze pasatu zen, ez? Errekreazio hori. Eta bueno, berez pelikularen ez dakit hiru laur denak edo bieren hori da, errekreazio hori da eta horrek funtzionatua. Hori da, funtzionatua. Horrek laguntzen du asko ba gehiago ulertzea historia, ez? Eta nikuz eta arinago egiten dala baita ere. Ideia horrekin, ez? Eta borobiltzen duela dokumentala bera ere. Batez ere hori, ez? Askotan hitz egiten izenak esaten dizkizute eta ezakizu nordan bakoitza, azkenean, claro, 84 arrantzale ziren. Orduan ezakizu nordan nor. Baina fikzionatzen badegu edo errekreazio hori egiten badegu, ba bai ikusi dezakegu, ba zein dan nordan nor eta errazago ulertzen da historia. Eta izan ziren 84 arrantzale horietatik hiru kapitain zeunden, zergatik bakoitzak hartu zuen erabaki hori, oso zaila da baita ere Islandiaren izenak esaten baditugu, ba hango hartzai luteranoaren izena esaten badugu ezinezkoa da. Hortaz, denbora guztien esan behar dugula dela hartzai luteranoa. Hango xerifaren izen, nahiz eta izena esan, baita ere esan behar da, ba, xerifa dela. Orduan, zetik, guretzako nahiz eta islandiarrentzat erraza dan izen horiek ba, kontuten hartzea guretzako zailagoa da. Gu nik, adibidez, elkarrizketatu batzuen izenak nik ezin ditut esan. Osa oso zaila delako... Akaso bereiek gureak ez da ere? Hori da. Baita ere, hobetu lertzeko baita ere, lokalizazioak edo toponimia hori baita ere saiatu gara mapa batean jartzen, bestera ez dakigu non dagoen herri bakoitza, ez Islandian, baina izenak dira oso luzeak, baina bueno, dena oso ondo ulertzen da horri esker. Jakina da dokumentazio eta divulgazio lan handia daukala Baskatikin dokumentalak, eta Islandia izanik leku garrantzitsu bat dokumental honetan, galetu behar izut, badaukazue aurreikuspenik bertan estrenatzeko?
Ba, Islandian, bai. Ba, ekoizetxe bat egon zan Islandiakoa ba, sartu zala dokumentalaren ekoiztenean, hango telebista baita ere, baina oso arraza da, zetik oso zine gutxi egiten da, hortaz estrenatzen den edozein Islandiar pelikula zea guztia joaten da, herrialde guztia joaten da. Gera ezakit 2000 bertsuna dira, baina dena joaten dira, hortaz iaia pleno egiten da Irland, ez? Baita ere uste dugu baita ere Dinamarkan ere asko ikusko dela, Norvegian ere ba, harremana dutelako. Harremana dutelako eta baita ere gaiagatik denei interesatzen zaie, ez? Hango batez ere tristea da, ez? Baina guk hau historia jakin izan dugu gure herrian, Euskal Herrian, 400 urte pasa direnean pasatu zen direna, ez? Baina han, Islandian, eskoletan, ba, gai hau aztertu edo gai hau ikasi giren da. Tekstun liburuetan... Badago. Badago. Eta gure historian zergatik olako gauzak ez ditugu kontatzen, ez? Eta, bueno, nik uste, baitare nahiko didaktikoa dela baitare dokumentala, ba, ez... Hasiera batean eskolentzako nahi genuen egin proiektu bat, baina kontua da gero, ahonditu egin zala proiektua eta jende gehiago... Hor, galetu behar nizun bestalde, noski, zinemaldian estrenatu bai, baina zer nolako ibilbidea izango du aurrerantzean, baduzue dagoeneko zehaztuta, zuk ekoizle moduan esan aldi guzu gainera, noiz nora bideratu dezakezuen, eta aipatu dugu Islandian estrenaldi hori torriko dela, baina gerora ze asmo dituzue dokumentalarekin? Ba, gure asmoa da, oraindik ez daukagu banatzailea, hortaz banatzaileekin gaude negoziatzen edo zein izan daitekeen dokumentalaren irteera, ba, merkatura. Internazionalki nik uste dut, ba, esan ditut ez, Islandian adibidez, ekoizetxea baduka, hortaz estreinatuko da, Dinamarkan baita ere, hemen eta estatu mailan ere estreinatuko dugu uste dut, azaroan, baina oraindik ez dago ezer pentsatuta. Bai, ikusi daitekeela dokumentala, zer ja sarrera guztiak ez badira egunean bertan erosten, ja bukatu dira, oso gutxi geratzen dira, baina Errenteria horretan, Atlantikaldiaren jaialdian, 24ean, uste, lauterritan, irailako 24ean lauterritan ere ikusi daiteke eta gainera doan. Doan. Duan, animatzen dena ez dira butak asko egun, ez dira hirurion daude, baina bueno, nire duena joan Errenteria horretako nire herria, baina bai. Ba, norbait ikusi nahi badute, ba, joan daitezela, area. Beraz, itzordua baduzue, zinema den ezin bada, bentsat, horretan bertan, 24ean izango duzue aukera ikusteko. Bestalde, zinemaldian, ekoizle lanetan bai, baina baduzu aukerarik filmerik ikusteko, bai ez? Ba, oso gutxi, zetik, bueno, bakizu elkarrizketak edo beste lehako bileletan nago, baina, bueno, saiatzen naiz, albaldin badet, ba, pelikula bat ikusten. Bada, bereziki dokumentalen bat badena zinemaldian ikusi nahi duzuna? Normalean, bitu, egia esan dut, nik normalean hartzen dut eguneko planina, eta normalean joaten naiz antzoki zarrera, principalera joaten naiz, eta hor dutegia ondo baldin badat horkit, joaten naiz. Baina bestela, ez dik oso zaila egiten zait, ez dakitze zinera joan, edo normalean saiatzen naiz, edo goizetan hemen kursalean, ba ikusi. Gogoa dukat ikusteko, dokumentala, klar, zinera zoko dokumentala ez dakit. Fikzio ere izan daiteke, eh? Fikzioa, ba, ikusi nahi Hugh Grantetan, baina ez dakit zein egunetan ikusi dezakedan, baina, klaro, kontu da, pelikula bat estreinatzen dezunean zinemaldian, oso demora gutxi daukatu beste pelikulak ikusteko, baina bai, saiatuko naiz, ea, hartzen dut lista, zerrenda hartzen dut, eta aldaldi badet joaten naiz ikusteko. Eta saiatuko duzora, Baska Bigin dokumentalari berari ere edapen nahikoa ematen, esan dugulako merezi duela benetan ikustea. Bai, eskerrik asko gurean izategatik. Zuei. Eta animo. Mi esker. Eta zurekin batera, emango diogu beste dokumental baten trailerari paso, izan ere, badalako Juan Barrero zuzendariaren txilida esku utz dokumentala zinemaldian, laster esan dutena, eta hemen txeduzue trailerra.